Bueno, argizunaz izan 2005 urtean eta hasi ginen instalazio fotovoltaikoak egiten eta eguzki plaka solarrak montatzen. Etorri zen konstrukzioan juntzan pixkanaka bera eta araudiak ere aldatu zian. Orduan hasi ginen beste energi berriztagarri batzuk sartzen. Geotermia, aerotermia, biomasa, orain instalazio energi berriztagarri guztiak egiten ditugu. Onura pila bat dazka. Enpresari kostuak murriztu egiten zaizkio. Ez dizu hainbeste afektatzen zure kostuei presioaren igoerak eta jaitsierak. Fotovoltaiko bat adibidez montatzen baldin baduzu, energian aurreztu egiten duzu. Enpresa irudia ere bai, asko mejoratzen du. Bezeroak edo probedoreak eskertzen dute. Ingurumenarekin ere onurak daude. Bueno, lehenengo begiratu beharko lirateke enpresan beharrak, ze behar dakan enpresa horrek. Behar badu elektrizitatea, o igual behar du urberua, edo behar du igual kalefazioa. Eta horren arabera, gero jun dezakegu teknologia batera edo bestera. Elektrizitatea behar baldin badu, igual algera jun fotovoltaiko bat instalatzera, urberua behar baldin badu, plaka solarra jartzea, edo biomasa bat, eta kalefazioko beharrak baldin baditu, geotermia bat, bomba de kalor bat, baina hori ere bai, begiratu behar da, eraikina nolakoa dan, kokatuta, ze leku dazka instalazioak montatzeko eta ze araudi dauden zonalde horretan. Lehenengo ingo nuke auditoria energetiko bat, begiratu aber nun gastatzen den energia eta nola gastatzen den, eta horren arabera gauza desente daitezke. Energia berriztagarrien instalazioak aldira instalatu, kontzientziazioa ere bai bastante garrantzitsua da. Enpresa baten lan egiten duten langile guztiak kontziente izatea energiaren gastuak, prozesuen optimizazioa ere bai begiratu beharko zen, azkenik monetarizatu prozesuen gastuak. Gehien jartzen den instalazioak dira instalazio fotovoltaikoak. Dira instalazio batzuk prezioz asko jaitsi diranak. Plakak egon dela 10 edo 20 urte baino askoz merkeago dira. Gero kalefazio aldetikan, dela urte batzuk biomasa eta geotermia bastante montatzen zen. Orain montatzen ari dana bada aerotermia edo bomba de kalor. Nik ez dut ikusten zerbait berria irtengo danikan plazo hain murriztua eta horrek mantenduko dira seguro bai.